Kaixo, egunon guztioi. Hasteko, eskerrak eman nahi dizkizuet udaltopera bertaratu zareten guztioi, ongitorriak. Aurtengo edizioan, justizia linguistikoaren gaia izango dugu hizpide eta oso aberasgarria izango da zuen ekarpenak eta gogoetak entzutea. Justizia linguistikoa ez da gai hutsala. Gure hizkuntza komunitatearen eskubideak bermatzeko ezinbestekoa da. Izan ere, justizia linguistikoak hizkuntza aniztasuna bermatu nahi du eta hizkuntza guztien arteko berdintasuna sustatu. Horrek esan nahi du hizkuntza bakoitzak bere lekua izan behar duela gizartean eta hiztun guztiek eskubide berberak izan behar dituztela. Justizia linguistikoaren gaia lantzea garrantzitsua da. Hizkuntza komunitate gutxituen eskubideak bermatzeko eta hizkuntza aniztasuna sustatzeko. Gainera, justizia linguistikoak lotura zuzena du beste zenbait gairekin, hala nola kulturartekotasuna eta gizarte inklusioa. Udaltop bezalako ekitaldiak funtsezkoak dira gure hizkuntza eta kultura sustatzeko. Eta baita ere, justizia linguistikaren aldeko urratsak emateko. Horregatik, eskerrak eman nahi dizkizuet antolatzaileei eta parte hartzaile guztiei Lasarte-Orara gure herrira gerturatzeagatik beste urte batez. Beraz, gaur hemen entzun eta ikasitakoak praktikan jarri eta jarrai dezagun elkarrekin justizia linguistikoa errealitate bihurtu dadin. Eskerrik asko udaltopeko 18. ekitaldian parte hartzeagatik eta hitza emango diot Josune Belez de Mendizabal aurkezleari. Zurea da hitza, Josune. Txalo bat berarentzat, mila esker. Mila esker alkate jauna, udaltoparen 18. edizio honi harrera egiteagatik bai. Eta zuei ongi etorriak ere bai, 18. bai, berez adinez nagusitu gara, naiz eta hemen, belaunaldi ezberdinak ere ikusten ditugun eta hori ere poztekoa da. Agustinek esan du bai, zeri buruz mintzatuko garen bi egun hauetan, bi jardunaldi bete-betean, arituko gara justizia linguistikoari buruz, diskurtsoak, praktikak eta oinarriak berdintasuna helburu. Hori da, gaurko egunari jarri diogun titulua, bai? Ikuspegi filosofiko eta politikotik arituko gara, eta, praktikara ere nolabait eramateko asmoz. Ondo dakizue, herritarrok euskaraz bizitzeko eskubidea daukagun arren, oraindik ez dela eskubide erreala. Beraz, politikak eta neurriak behar ditugu eskubide hori bermatzeko eta, egun hauetan, esan bezala, horren inguruan mintzatuko gara. Helburu honekin, beraz, bi egun bete-betean, programazio oparoa sortu dugu, gaurkoan 5 hizlari izango dira, horietako bat pantaila handian, eta biharkoari begira, pixkat aurreratzearren, bihar egun berezia izango da, nun zuen parte hartzea eskatuko dugun, dakizuen bezala beti talde lana edo egin ohi da, bigarren jardunaldi horretan. Aurten, begira, gure plaza, lekukotasunak eta eztabaidak izen horrekin abiatuko dugu bigarren egun hori, eta, momentuz esango dugu lantaldeak ez diela egingo, ohi bezala, dakizuen bezala kultura areto hau obretan dagoelako, baina bai egingo da plaza eztabaida. Zer den hori? Zuen parte hartze aktiboa pixkat bai eskatuko da, baina beste formatu batean, baina ez dut gehiago esango hori biharkoa da eta bai. Ongietorria emango dizuet, udaltoparen izenean, zuei, gaur eta bihar artean 130 lagun izango zarete hemen areto honetan, baina baita pantailaren beste aldean ere, beste hainbat izango dira, eta horietatik 28 konsorzi per la normalizazio linguistikako teknikariak dira. Beraz, eurentzat, gure mezu hau hemendik ara bai.
Un envían un missatge de benvinguda molt especial, por ser no tan correct com m'agradaria poder fer en la vostra llengua, però amb la millor de les voluntats i amb un profund agraïment per vostre compromís. Hori zuentzat da, eskerrik asko zuei ere bai eta ongi etorriak. Eta, bueno, sarrera txonetan bai txalotu ezakezue, beraientzat, hori da. Bai, beste aipamen azkar bat, dakizun bezala Colin Williams zendu berri da, eta hemen izan zen 2018an gurekin urte horretan Euskaraldiaren lehenengo edizioa izan zen, eta aitzaki horrekin gizarte aktibazioaz aritu ginen berarekin. Colinek Galesen emandako gizarte aktibazio eta hizkuntza ohituren aldaketez hitz egin zigun, eta, esan ere bai, Galeseko gobernuaren aholkularia izan zela hizkuntza ofizialaren estrategian, beraz, lurrak goxo hartzaitzala Colin, hortxe daukagu, irudian, berarentzat ere aipu berezi hau, eta ohar txiki batzuk, bai? Telefono mugikorrak, ondoak izan bezala, mesedez itzali edo soinuri gabe jarri, aurikularrak ere egon dira sarreran, itzulpena egiteko, ze katalanez ere, edo bai, justo itzulpena egiteko, aurikularrak daude, beraz, behar dituna, kanpoan dauz. Ze gehiago, galderen txandare egongo da, bale? Itzaldi bakoitzaren ostean, 5-10 minutuko txanda egongo da, beraz, hemen mikrofonak izango dira, altxatu eskua eta lasai galdetu. 11-etakoa hau importantea da, hasi berri eta ja holako gauzak ere aipatu behar dira. 11-etakoa, Txakun kulturelkartean utzitako, hori, Txakun kulturelkartean izango dela, gero egingo ditugu bideak edo antolakuntzako jarraituta, ailegatuko gara, eta Twitterren bidez jarraitzen gaituzunoi, esan, Udaltopen 18 eta justizia linguistikoa traulak erabilita, zuen mezuak jasoko ditugula. Eta, nik uste sarreratxo hau eman da, oinarrizko oharrak argituta, ongi etorria ere bai, eta egun honak zuei, hor lasai-lasai daudenak, lehenengo filan, gonbidatuko ditugu igotzera, bai. Udaltop antolatzen duten erakundetako ordezkaria dira beraiek, Euskal Herrigune elkargotik ez dugu izango aurten ordezkaririk, dakizuen bezala, hauteskundeak berritan egin dielako eta kargudunak oraindekan izendatzeke daudelako, baina bai dira gurekin Eusko Jaurlaritzako, Nafarroako gobernuko, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiko eta Lasarte Oriako ordezkariak, oholtzara zuek mesedez, hemen ona gurekin txalo bat beraientzat mesedez. Argazkiak eta egongo direla pentsatzen dut, ezta? Orduan, eseri baino lehen ipini hemen ere ondoan, egun hon, danoi. Eta argazkiak ateratzen dituzuen bitartean, egun hon, aipatuko ditugu Eudel, UEMA eta Consorci per la Normalizazio Linguistika, aipatuko ditugu hiru horiek, aurtengo topaketetan ere bai, bide lagun izan ditugulako eta laguntza eskertu nahi diegulako, bai? Antolatzaileek eta laguntzaileek egiten duten lan hori aitortzeko. Beraz, beraientzat ere txalo zaparrada bat mesedez eskatuko nuke. Eta argazkia baldin eta eginda dagoen, txarongo dugu, bai? Bale, pues, eseriko gara mesedez. Eta hasiko gara, galdera bana botako dizuet. Ez da bertxotan egiteko, baina, galdera bana botako dizuet. Estitxo Alkorta, Lasarte Oriako saileko zuzendaria zaren heinean, etxean jolasten duzunez, zuretzat lehena, bai? Bale, konta iguzu zure iritziz, zer egin daiteke herrietatik justizia linguistikoa sustatzeko? Bueno, lehenengo eta behin ongi etorri denoi eta egun hon. Justizia linguistikoa hitz egin behar genunean esan ziatenean, aitortu behar dut, kontzeptua ere
ulertu behar nula, eta aitortu behar dut, ikusi behar izan nula, zertaz hitzein behar genuen ikusi behar genula, ez? Orduan ikusi eta kontzeptua nahiko orokorra dela, baina, bueno, udal baten ikuspuntutik enfokauta, nik ulertzen dut justizia linguistikoa badala, norbanakoen eskubidek eta kohesio sozialarako tresna bat bihurtzea, ez? Orduan alde hortatik, nik uste udal administrazio batetik egin dezakeguna eta, bueno, ezagutzen nauzuenok badakizuenik praktikara jotzeko tendentzia handia dakatela, eta orduan ez ezer berririk esango, dagoeneko egiten nahian hori azpimarratuko dut, baina nik uste hori behin eta berriro azpimarratzea oso importantea dela, bai? Eta orduan, horietako bat nik uste gure herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko aurrera pausoak handiak eman behar ditugula behindikan. Uste dut badakigu testu inguru juridikoa ez dela onena, momentu honetan kontrako izera jotzen dula, baina nik uste dut badazkagula baliabideak, badazkagula tresnak, zentzurretan aurrera pausoak emateko. Zinez, pentsatzen dut hori. Horrekin lotuta ere, gure esku dagoena ere bada, gure zerbitzuak euskeraz edo elebitan emateko pausoak bermatzea. Hoi gure esku badago, badakigu zerbitzu asko daudela enpresen bidez eskintzen diala, bai kontratazioaren bidez edo diru laguntza zuzenen bidez, eta guri dagokigu, gure esku baitago, hizkuntza irizpideak eta hizkuntza irizpideak betearaztea. Hori badago gure esku. Eta usten dut hori eraginkorra izan daitekela, efektu biderkatzailea izan dezakelako, batetik arretak elebitan emango dela ziurtatzen degulako, baina bestetik kontzientzia ere pizten degulako enpresa horiengan. Eta, bueno, euskararen ardura ere bere ohiko jardunean txertatzen laguntzen duela. Beraz nik uste badaukala horrek efektu biderkatzaile bat, eta gure esku dagoen hori erabili dezakegula zentzu horretan. Eta azkenik, gure herrira etortzen dian herritar berriei, nik uste horre ere aurrera pausok emateko aukerak eta tresna badaitugula, alfabetatze prozesuak erraztu ditzazkegu, eta gure kulturan eta gure bizitzan txertatzeko erraztasun handiak eman ditzazkegula. Hortan ere aurrera pausok handiak eman ditzakegu, uste dudalako integrazioa zentzurretan ezin dula bakarrik administratiboa, laborala edo soziala izan behar, baizik eta integrazio hori linguistikoa eta kulturala ere izan behar duela pentsatzen duelako. Orduan, bueno, bi edo hiru gako horiek nik uste estrategikoak izan daitezkela gure herrian bintza justizia linguistikoaren bidean aurrera pausoak emateko. Eskerrik asko Estitxu, bagoaz orain mikroa pasa, bai, baldin eta ez duzuen, Isaac Amezaga Larrazabalekin, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, eta zuretzat beste galdera bat, Isaac, nola lortu justizia linguistikoa izatea gizartean bizigaren hiztun ezberdin guztientzat? Eguna ondo hasteko, ez? Bueno, egunon guztioi. Justizia berbeak berez dakar eskubidea eta aukera bardintasuna bermatzea, ez? Izan be, hori da gure erakundeen ardura nagusietako bat, hori da. Zelan, batetik lehenengo, nik uste dut argi auki behar dugula, euskeran bizi barritze prozesuak, bakalaldiak edo susperraldiak, susperraldiak izango dagoezala, ez? Eta gure zeregina akabu bakoa dela. Hori esan da, zelan lortu, batetik momentuko gizartea edo zelan irakurri behar dugu. Hortik aurrera, diskursoak bere eguneratu egin behar dira, gizarte horretara. Diskursoak eguneratu ostean, ahalik eta adostasun nagusienak bilatu behar duguz, pedagogi sozial handia egin behar dugu, eta gero atxakirik ez jartzeko hiztun elkarte sendo bat eratu. Bintzat nik holan ikusten dut. Hemen gagozan guztion erronkak, bardinak ez badira,
antzekoak dira, orduan euskera guztion topaleku jartzea izan behar leuke helburuetariko bat, eta beste batzuk konturatu beharko leitekez, ez dagoela gizarte elebidunik, hiztun elebidun barik. Orduan, hori da nik ezelan ikusten duen kontua. Eskerrik asko, Isaac. Bagoaz orain Arabara, Arabako Foru Aldundiko Euskara zuzendaria da Joseba Koldo Pérez de Heredia, eta zuretzat ere galdera, Joseba Koldo, Bizkaitik Arabara jauzi eginez, hauxe da zuretzako galdera. 2026an memoria linguistikoa egiteak justizia egiten lagun dezake? Hombre, memoria egitea uste dut beti laguntzen duela. Eta gure herriaren historia ezagututa, esango nuke, memoria linguistiko egiteak eta jasotzeak lagun dezakela justizia egiten, edo lagundu baino beharrezkoa dela hori egitea. Hainbat urtetako inposizio linguistikoak eragin zuen horrelako eten sakona, geure garapen moduan, edo bidean, identitatea zaurituta zegoen, egoeratzen bat ere ona, eta dena egiteko zegoen momentu hartan, zuten genuen zerotik hasita. Hainbatek egindako lanaren aurrean aitortza publikoa beharrezkoa zen eta da. Arabaren kasuen baina ez bakarrik Araban, Euskaren bizi berritzean egindako ahalegina bere bizikoa izan da, izaten jarraitu du, eta oraindik ere izaten ari da. Eta erakundeok orokorrean, ni ustez, saiatu izan gara, ekimen horren atzetik zeuden elkarte, lantalde, edota pertsonen lana ezagutarazten eta neurri batian eskertzen. Gaur egungo gazte edo nerabei nahiko urrun geratzen zaizkie 60ko hamarkada, 70ko hamarkada horiek. Eta are urrunago geratuko zaizkie gure seme-alaben seme-alabei. Eta hori dana jasota egotia, jakiteko nondik abiatu, eskertzeko lan horretan agitu zirenei, eta inkluso ikertzaileentzat nolabaiteko aukera emateko lan hori nolakoa izan zen, horrelako lanak erabat beharrezkoak ikusten ditugu. Bihar izango duzu aukera, Arabako Foru Aldundia eta Euskaltzaindiarekin batera egiten nahi den horrelako lan baten muina eta ondorioak eta emaitzak. Halaxe izango da, bai, biharko jardunaldian. Jarraituko dugu Javi Arakama Urtiagarekin, Euskara Bideko zuzendaria da bera. Javi, egunon, ongi etorri, eta zuretzat, nola ikusten duzu Nafarroako egoera justizia linguistikoaren ikuspegitik? Nafarroako egoera justizia linguistikoaren ikuspegitik? Bai, egunon guztioi lehenik eta behin. Bai, azken urte hauetan esango nuke asko aurreratu dugula, baina oraindik gure helburuetatik urruti gaude. Azken 10-11 urte hauetan adibidez, administrazio publikoei begiratuta, asko aurreratu da adibidez, profil elebiduna daukaten lanpostuetan, iritsi 2015ean 0,9 bakarrik zeukan eskakizuna, euskara eskakizuna, eta gaur egun 5 gaude. Oso urruti gaude oraindik, minimo duin batetik, baina asko egin dela ere azpimarratu behar da, ez? Duela 10 urte, Nafarroako herriberako aurrek ezin zuten ikasi D-ereduan, ezin zuten euskara ikasi arlo publikoan, eta orain bai, orain 15 bat herritan posible da, eta horri esker, 100 ikasle urtero ari dira euskara ikasten, esaten zitzaigun ez egoela eskaerarik eta horregatik gobernutik ezela hori bultzatzen eta konprobatu dugu ez dela hala, ez? Ez bakarrik hori, ez? Igual, hemendik begiratuta pizkate arrotza izan daiteke, baina A-eredua ere ez zegoen 15 bat herritan, herri horietan, herriberako herri horietan, bakarrik G-ereduan ikasteko aukera zegoen, G-ereduan da dena gaztelaniaz, eta atzerriko hizkuntza batzuk, eta gaur egun herri horien kopurua 6ra jaitsi da. A-ereduan badakigu, eta are gutxiago halako testu inguru erabat erdaldun batean, ez dira ongi fundamentuz euskalduntzen aurrak,
baina bada zerbait, eta badakigu ez dela inoiz sortu gurean behintzat D eredu bat, A eredu potente bat ez zegoen lekuan eskolan, ez? Orduan, guretzat oso interesgarria da. Jarrai nezaken, hainbat adibide daude. Eta hainbat muga daude, ez? Muga garrantzitsuenetariko bat, eta hola, aipatzen da askotan da gure estatutoa, eta estatutoa markatzen duen legea, LORAFNA, eta gure euskararen legea, ez? Eta horrek esartzen duen zonifikazioa eta ofizialtasun falta lurraldearen zati handi batean, ez? Gehiengoan. Nik hori uste dut, pentsatzen dut oztopo handia dela, baina aldi berean pentsatzen dut borondate politikoa baldin badago gauza asko egin ditzakegula. Eta beste adibide bat jarriko dut eta amaituko dut. 30 urtez, 1986-tik 2015-era, euskara ofiziala zen, Nafarroako zati batean, eremu euskaldunean, eta hala eta guztiz ere ezer gutxi egin zen legea betetzeko, legeak esaten du, ezarri beharko direla, poliki, progresiboki, neurriak herritarrak elebizaten ditu izateko, eta 2015-ean zonalde horretako lanpostuen 10-15, baino pixka gutxiagok zeukan eskakizuna. Gaur egun 140 gaude, eta legea ez da aldatu. Zain dut, askotan borondate politikoa dago lorpenen edo porroten atzean. Eta hori aldarrikatu nahi dut, jokatu behar dugu daukagun markoan, baino salatu behar dugu markoa ez baldin bada justoa, eta nik uste dut markoa aldatu behar dugula. Eskerrik asko, Nafarroako egoeraren, olako marrazkia indiguzu, eskerrik asko. Eta orain, pilota badoa Joseba Lozano Santosi, herri administrazioetan hizkuntza normalizatzeko zuzendaria, zarazu, Joseba, eta Nafarroako egoera ezagututa, edo orain entzun dugunarekin, konta iguzu Euskal Autonomia Erkidegoan zein den egoera, edo bada alderik. Bueno, argi dago. Bai, badabil, Bai, entzuten da. Bai, entzuten da. Argi dago gure egoera asko sobea dela, baina, onaino ekarri gaituen bidea ere ez da kasualidadea izan. Esan edo, nire ustez bide hori hiru zutabetan edo oinarritzen da. Alde batetik, esango dugu marko legala badaukagula, eta marko legal horrek, estik esan duen bezala, aukera ematen digu herritarren hizkuntza eskubideak defendatzeko. Egia da, azken aldian, marko horren sendotasunak zalantzak sortzen dituela, baina ziur nago denon artean kapaz izango garela egoerari buelta emateko. Bigarren zutabean, nire ustez izango litzateke urte hauetan guztietan hizkuntza politika sendoa eta jarraia izan dugula. Eta hizkuntza politika aipatzen dudanean naiz bakarri Jaurlaritzaz ari, baizik eta baita euskal erakundei buruz eta euskara mugimenduei buruz ere bai. Orduan, nik uste dut denon aleginari esker, konpromiso bat egon dela, plangintza bat egon da, baliabideak jarri dira eta hortik etorri dira emaitzak. Eta hirugarren zutabean nire ustez izango litzateke herritarren atxikimendua. Euskara ez da bakarrik arauetan bizi, euskara jendearen herritarren bihotzetan ere bizi da. Egunero egiten dituzten autuetan, belaunaldi batetik bestera transmititzen den nahi horretan hor ere badago euskera. Eta nik esango nuke, hiru gauza hoi esker euskerak, inoiz baino presentzia handiagoa duela, justizian, administrazioan, eta hezkuntzan, mundu digitalean, eta bar. Baina, onaino helduta. Gauza bada eskubideak eta legez aitortuak izatea, eta beste gauza bada errealidadea. Eta errealidade horretan bizi gara denok. Eta deno dakigu Euskaldunon hizkuntza eskubideak urratuak izaten direla egunero, han eta hemen, eta toki guztietan. Orduan, oraindik lan handia geratzen zaigu Euskaldunon hizkuntza eskubideak errespetatu daitezen, osorik, toki guztietan, eta egunero. Hau da, justizia linguistikoa oraindik ez daukagu erabat bermatuta. Baina justizia linguistikoa ez da
edo injustizia linguistikoa, ez da egoera estatiko bat bere horretan irauten duena, da egunero eraikitzen den edifizio bat. Orduan, momentu honetan, nik enuke denborari galduko bakarrik, ez dakit, egoera zein izan den, zer ekarri gaituen ona, baizik eta etorkizunean zenolako erronkak dauzkagun eta batez ere nora abiatu nahi dugun, eta hausnarketa horretan nik uste du denbora eman behar dugula. Azkenean nire lagunek esan duten bezala hemen solaskideek, justizia linguistikoak nik uste dut gizarte, ez dakit, kohesionatuagoa egiten laguntzen duela hizkuntzen arteko elkar bizitza, nik uste dut, ez dakit, guztion arteko adostasun horretan eraikitzen ere laguntzen duela horretarako. Eta askotan ez da erreparatzea zer egin dugun gaizki eta nola gauden orain, baizik eta zer egin behar dugun etorkizunean. Eta etorkizun hori ez dago beste batzuen eskuetan. Etorkizun hori gure eskuetan dago. Orduan, nik enoke denborari galduko gure betiko negarretan edo gure ohiko tirabira horietan, nik uste dut jarri behar garela lanean, elkarrekin eskutik helduta hori baita bide bakarra etorkizun horretara llegatzeko. Bai, eta espero dugu holan egitea ere bai bi egun hauetan, ez da, hausnarketarako tartea ere izango dugu noski. Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusia, ezinbestekoa zuri hizkuntza eskakizunen aferaz galdetzea. Zein da Gipuzkoako Foru Aldundiak duen jarrera gai honen inguruan? Gaien honen inguruan, Gipuzkoako Foru Aldundian duen jarrera ezaguna da. Izan ere honen inguruan, guk nik aipatuko nuke gurea hizkuntza gutxitua dela, herri honen hizkuntza propioa euskera dela, eta ikusi besterik ez dago ze desberdintasun egoeran dagoan, lurralde batetik bestea, eta iparralde ez dago hemen ordezkatua. Guk justizia hitz egiten degunean badirudi ez, orain beste bati ematen diogula ardura hori, eta nik uste dut gure hizkuntza propioak eskatzen dula gutako bakoitzaren konpromisoa gauden lekuan gaudela. Eta guk errealitate bat daukagu, hizkuntza berdintasunaren ikuspegitik, hizkuntza eskakizunen ikuspegitik, lanean euskeraz egin ahal izatearen ikuspegitik, euskeraz hartatua izatearen ikuspegitik. Dira ikuspegi asko. Guk erakunde bezala gutxienez egindako ibilbidea bai aipatu nahi dut, 4 minutu ditut eta Martxelo Otamendirekin batera omen naiz gure herri honetan hitz gehien sartzen duena minutuko, saiatuko naiz horretara ez iriste, baina gauze asko dauket esateko. Orduan, duela 10 urte gure erakundean, Gipuzkoako Foru Aldundian erabaki bat hartu genuen, ohikoa zan euskera zuzendaritza deitzea, Garbine Mendizabalek burutzen duen zuzendaritza horri, eta aldatu egin genuen. Hizkuntza berdintasuneko zuzendaritza deitu genion, eta horren atzean konpromiso bat dago, alegia, desoreka bat daukagu herri honetan, eta desoreka horri buelta eman nahi diogu, berdintasunaren ikuspegitik jorratu nahi genuen. Aurrera egiten dugu eta hizkuntza eskakizunaren gaia daukagu mahai gainean. Guk autu bat eginda geneukan Gipuzkoako Foru Aldundian, herri honek ahalegin handia egin du eta ahalegin horretan jarraitu beharra daukagu. 2 helburu nahi genituen bete, bat, euskeraz hartatuak izateak danak, eta 2, euskeraz lan egitea gure erakundean, eta horretarako ibilbide oso bat eginda geneukan. Hor traba asko eduki ditugu, hainbestainoko trabak nun gure erakundea kolapsora iristeko arrisku handia zegoen, eta erabakiak hartu beharrean geunden. Erabakia hartu deguna da, geroratzea hizkuntza eskakizuna, denbora bat ematen zaie, baina ziurtatu egin beharko dute. Hori da erabaki bat. Erabaki irmoa, ez zegoen bestelakorik eta kontrastarik eta egin genuen, indar politiko guztiekin, eta inori bestelakorik ez zitzaion okurritzen. Ikusiko dugu Eusko Legebiltzarrean ze ibilbide edukiko duen eztabaida honek, baina nire ustez oraindik ere gehiago beharko da. Baina ez gera horrekin ere konformatzen, alegia gu Gipuzkoako Foru Aldundian argi daukagu euskeraz lan egin nahi dugula, eta horretarako, konpromiso horri eutsi behar zitzaiola. Euskerazko administrazio atalak abian jarri ditugu, 22 daude izendatuta gaur egun, laurdena, eta legealdia amaitzen degunerako 52 izango dira, alegia iaia erdia. Euskerazko administrazio atalak. Euskeratik euskeraz lan egingo da gure erakundean.
baina horrekin ere ez gera konformatzen. Ikusten genuen hizkuntza eskubidea, hizkuntza eskakizun, hizkuntza berdintasun eta honen inguruan ez ezagutza maila handia zegoela nun eta oztopo gehien daukagun esparruetan, alegia justizian, zuzenbidean, duela 2 urte uda ikastaro bat antolatu genuen EHUrekin eta honen inguruan gogo eta bat egin genuen, eta datozen asteetan, hain justu honen inguruan ere, berriak izango ditugu, katedra bat martxan jarriko degulako EHUrekin batera, hain justu esparru honetan pausoak ematen jarraitzeko. Justizia soziolinguistikoaren inguruko katedra bat ezagutaraziko dugu, hain justu esparru horretan beharra handia dagoelako. Eta bukatu nahi eta hasieran esandakoarekin, honek eskatzen du etengabeko konpromisoa, ze hauek dira errealitateak, baina baditugu ere erronka berriak, eta hor badalabeko zuzendaria ikusten dut, guk esparru guztietan sekulako ahalegina egiten dugu, gauza berritzaileak abian jarri nahian, eta bar, baina honek eskatzen du konpromisoa ez esagateagatik militantzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko danoi. Bai, eskerrik asko zuei, erronka, konpromisoak, hoie dia entzun ditugun hitz batzuk, eta horretaragoaz, gaurtik abiatuta, datozen biegunetan, baina aurrerago ere bai, noski, etorkizunari begira jarriko garelako. Besterik gabe 1000 esker, guztioi gure galdera hauek erantzuteagatik, eta gonbidatzen zaituztegu berriro eroso egotera, ze badatoria lehenengo hitzaldia. Txalo bero bat beraientzat, mesedez? Mila esker.